He intentado mandarles lo menos posible y darles esa libertad. Yo he intentado ser el pintor y no ser pues, el profesor. Esperientzia hau oso nahi izaten ari da, Bueno, nik esango nuke paregabea. Benetazko artista bat guregana etortzea ez dauka presiorik. El hecho de que venga un artista de fuera y han podido ver sus obras, ha habido ahí como una compenetración entre alumnos y el artista muy buena. Para los niños yo creo que es muy enriquecedor porque pues igual están acostumbrados a lo que los profes del día a día les enseñamos, pero no a lo que un artista de verdad les puede aportar. Artistak aporta duena izan da talde honek behar duen zerbait oso importantea. Talde honek behar du zabaldu, desinibitu, gorputzari eman aukera espresatzeko eta adierazteko daukaten guztia. Eta berak lortu du haietariko asko daukaten gogortasun hori edo daukate eskudo hori adierazteko edozein gauza eta horrek lagundu die. En mi proceso de trabajo hay muchas veces pues, que yo busco salir un poco de tanto canon o de estructuras que tienes aprendidas y la propuesta ha sido pintar un mural en 6 sesiones y bueno, se ha dividido pues, en 6 fases. La experiencia ha sido súper enriquecedora, la verdad, tanto para los alumnos como para mí como profesora de plástica. Les he visto trabajar en grupo, mucho compañerismo, yo creo que están muy contentos. Lehenengoz, hasi ginen jolasten gorputzarekin eta dantzatzen, eta emozioak egiten. Eta gero, hasi ginen animaliak imitatzen eta jolasten. Galdera hori egiten didazula eboluzioa bai, gaur esan dezaket bai ikusi dudala. Egia da, umeekin lan egitea ez dela eboluzio lineal bat. Baina egia da, hitz egiterako orduan, zelan komunikatzen diren, edo baita galderak egiteak orduan, edo proposamenak zelan egiten dituzten, bai ikusten dudala aldaketa, bai ikusten dudala divertitzen direla, bai ikusten dudala beharra daukatela jolasak egiteko, eskatzen dizkizutela zenbait ariketa egitea, Eta orduan niretzako hori kristolako lorpena da, zer ikuste oso benetan sartuta daudela, behar dutela. Lehindako proposamena zen apur bat, itxea joku bat pinturia eta marrazketan artien, eta izen apur bat fatia mantxatik lerrora eta lerrotik mantxara. Joku hortan ibiltzia apur bat eumiak jolasien. Eta gero sartu dugu grabadoko teknika batzuk, adibidez kalkografia, eta horrekin izen apur bat teknika ezin dena kontrola guain beste eta sorpresa horren bila ibili gare edo erregalo edo horren bila ikusi barik gero papela altzau eta ikusteko zein da bien. Los niños veíamos que estaban muy digitalizados, muy de tablet, muy de ordenador y queríamos que trabajaran con materiales tangibles, que se ensuciaran, que manipularan, que toquetearan. Y entonces eso le ha dado la oportunidad de ser creativos a través de una manera muy manipulativa. Lehenengo egunean egin nuen nire aurkezpen txiki bat, nire lanak ekarri nituen, beraiek ere ikusteko zertan lan egiten nuen. Eta gero hasi nintzen animazioko, tailerra izango zen animazioko tailer bat, eta orduan erakutsi nien teknika desberdinak, eta bigarren saioan hasi ginen lehenengo taumatropo bat egiten, dela jostailu optiko bat, animazioa hasi zen jostailu optikoekin, eta gero egin ditugu ere marrazki bizidunak lantzeko, flipbooka, eta orain adibidez ikusiko duzuena da stop motion teknika, cutout teknikarekin, rekorteak direnak. Artistak ematen du bere ikuspuntu profesionala, Bera ni baino profesionalagoa da, beraientzat, eta hori oso ondo dago, oso garrantzitsua da. Oso aberasgarria da, ze azkenean beraiek ez dute ezagutzen normalean, batzutan baina getxon dauden artistak eta haiek egiten dituzten lanak. Oraintxe bertan kontatu dit mutil batek,
jo, Regina, daukazu Instagram, begiratzeko zure lana eta hori dena, eta nik uste dut hori oso positiboa dela. Ja esan diot nik Instagramean ez dutala ezer asko igotzen, baina hor badauka adibidez web horrira joateko aukera, eta jo, konexio horiek sortzea oso polita da. Ikasleak oso gustora daude, zoratzen ari dira historia honekin. Gustatzen zaie, badakite ostegunetan saio hau izango ditugula eta prest daude honetan parte hartzeko. Eta batez ere hori gertzen zaie saioetan bertan, zelako erantzuna daukaten aiala proposatzen dituen lan guztietan eta dinamika guztietan. Eskola honetako esperientzia honek bai erakutsi duztela apurrat sartzen hezkuntzan eta zelan gogoan munduzten partekatzeko beste eskola batzukin bai. Ez geratzeko hemen taia, bezik eta igualitzeko proposamen desberdinak hezkuntza mailan erabiltzeko. Yo esto agradezco haberlo podido vivir. Es una experiencia que repetiría siempre que pudiera, la verdad.